azken dantza hau. Hizkuntza debekatu zigutenean, hegoaldean euskarak afalosteko kantuetan bizi iraun zuen. Garai hartan, mugaren bestaldean bi gazteek euren lehen kantuak grabatu zituzen euskaraz. Pantsoa zuen batek izena, besteak Peio. Euren doinuak maletetan eskutatuta heldu ziren hegoaldera, doble fondoetan, migrante eta militanteen eskuetan. 1971ko apirilean, eurek ere zeharkatu zuten muga, Behobi aldetik, lehen aldiz. Bergarako zinegela hartan, muga hura desagertu egin zen. Zentsura eta beldurraren gainetik herri batek abestean. Bi gazteren ahotsei, askatasun goze ziren beste milaka batu zitzaizkien. Plazak, tabernak eta kaleak hartuz, ito beharrian zegoen hizkuntza bati arnaz emanez. Oraindik entzun daiteke ahots horien oihartzuna, eta sekula baino zenago entzungo da laster, Pantsoa eta Peioren historiako azken kontzertuan. 2027ko urtarrilaren 10. Bek, Barakaldo. Azken dantza hau maitia